bueno, jakin dugun aroa txilotu duela polizia espainola, kontxe bertan donozin aurkitzen da, daue epaian aurretik pasatzeko zain, aritzekin indot berba bai, aritze karrietan notatzen ari da movimentu raruak, hemen bebai kotxe raruak pasatzen dabiz, baino berdin da, gero eta jende gehiago gaude, biltzen nahi hemen tabernan, eta biltzen nahi tabernan, zeba herrisa badaki borroka dala bidia, eta hortan gabiz borrokatzen, orduan animo zuek eta eman egurra mobilizazio